kaixo, Trebiñutik, zuzenean. Gaur, fenomeno bitxiak ditugu hemen, Trebiñun. Begirazue. Hor zeruan, marra bat, marra zuri bat, beste marra bat. Eta hemen, odeia da, zer dan. Jauzi da odei bat, zerutikara. Eta begira. Hor. Kea etxian. Ez dakian, tximinia da. Kebetez dugu, gaur, Trebiñu. Eta odeia hori. Ze bitxia bai. Urrengo konexio arte. Agur!